Tu Arnaldo Otegi EH Bilduren idazkari nagusia Otegi jauna egun ongi etorri. Ziko finalaren atarian zer gaientzen zaizu? Real zale bezala barruan? Emozioa, urduritasuna, biak akaso? Biak, bai, askotan planteatzen du nire buruari, nik arrazionaltzat du nire burua, baina gero futbolarekin norabait ere transformatu egiten naiz, urduri jartzen naiz. Baina nik ustot, emozioare badela, eta nik ustot kasu honetan berriz ere partidua nolabait ere gogorapen batzuk ekartzen ditula, ez? Bere garaian Realak txapelduna izan zen Atleti Madridin kontra, eta Atletico Madridekin baditugu nolabaiteko harreman nahiko istilutsuak, ez? Eta hor dago Aitor Zabaletaren kasua eta bar. Ikusiko dugu, nik eskatuko niokena gure jendeari da lasaitasuna, ikurrinak eramatea, ahalik eta gehien, ikustea euskal talde bat dagoela finala jokatzen, eta gero ea irabazteko kapaz gea. Nik uste dut partidu batetara beti ere aukera daudela, ez? Atletico Madrid talde oso potentea da, baina gu ez gera atzean gerituko, eta nahiago nuke, partidon bat ematea eta Reala irabaztea, noski. Aitor Zabaleta oroitzeko Donostian hainbat monumenturiaren txapela, arek erabiltzen zuen moduko txapela jarri diozue, Atletico Madrilen zalegoaren izaerak eskatzen zaitu partidu honi begira? Zalegoa, nik ezatuen ditut batzuk Atleti Madrid zalekoa direnak, eta nik kartzelan askotan egon naiz Madrid aldean, eta ezautzen ditut, ez? Badago sektore bat hor ultraeskuindarrekoa dela, oso fascista direnak. Kuriosoa dena, porque ikusi nituen beste egunean Barça eliminatu zutenean que viva España kantatzen, ez? Beraiek errekonozitzen dute, ez gehala espainolak, ez? Porque bestela, espainolak izango baginateke, guri ez diguke minik emango abesti horrek, ez digula minik ematen. Beraien kantua hori baldin bada, baina bai dira, esaneko nuke ez oroar, baina badute talde bat hor oso fascista dena, ez? Oso anti-euskalduna, eta horrek, eramaten hau pentsatzera, egongo dela seguridade handi bat, eta bar, baina, esango lioke jendeari zuhurtziaz juteko. Errege kopa izateak sortzen dizu kontraesanen bat? Trofeoa erregeak emateak irabazi eskero, haren eskutik jasotzeak? Bai, ni, mundu guztia daki, eta horra esan genuen aberregunean ere bai, ez, republikarra garela, eta beti ematen du, bai kopa erregearena dena, erreginarena dena, nolabait ere gu errepublikarrak izaten, baina haizu, estadu honetan bizigia, eta estadu honetan espainolek erabaki dute estadu hori monarkikoa izatea, ez? Guk aldiz Euskal Errepublikaren aldekoa gara, eta uste dut kopa berak ematen badigu ere, ikurrinez betetzen baldin badugu estadioa, eta gure abestiak abesten baldin baditugu, eta argi frogatzen badugu Euskal Herria garela, eta ez garela Espainia, ni horrekin konformatzen naiz. Zer horren non biziko duzu finala? Sevillara joatea planteatu duzu? Iruditzen zaizu kosta egingo litzaizukela begiradei ies egin eta partiduaz gozatzea? Ez, nik uste dute ez naiz jungo Sevillara, ni telebistan ikusiko dut, segurazki lagunekin eta lasaitasunez, lasaitasunez ez dakit, baina, gozatzen. Gai aldatuta. Azken ordu hauetako izpidea da, Sidenor auzian, auzitegi nazionalak azkenean ez ditu dela Jainaga eta zuzendaritzako beste bikideak genozidioagatik ikertuko, kontrabandoa. Asko jota izango da egotziko zaiena, eta azkenengo miaketak balio gabetzeko agindu du auzitegi nazionalak. Azkenengo hilabete hauetan, enpresa honengan, bai Sidenorrengan, eta baita kafengan ere, egonda fokoa jarrita, Israelen dituzten, edo Israelekin izan dituzten harreman komertzialak direla eta, aste honetan kafeen kontrako beste salaketa baten etorri da. Iruditzen zaizu, era honetako bide judizialak urrutitxo joan direla, ikusita azkenean zertan geratzen ari diren? Ezaututa audientzia nazionala ez gaitu gauza handierik harritzen, ez? Baina nik kontestuari erreparatuta esango nuke, noraino ikutzen gaituen gure bizitza sozial, ekonomiko, industrialean eta bar gertatzen dena munduan, ez? Eta nik erreparatuko nioke horri, ez? Momentu honetan gu gaude ekimen batean, 1 milioi bat sinadura bildu duen aia Europan, Israelekin ez Europar Batasunak eteteko bere harreman komertzial guztiak, ez? Honek ez du esan nahi gu juduen herriaren aurkakoak garenik, baizik eta gobernu genozida baten kontrakoa garenik, ez? Eta esan diate 1 milioi bat sinadura ja baditugula, eta segurazki helburua dela 1 milioi bat eta terdi sinadura lortuko ditugula, eta eskatuko dugun argita garbi da Europar Batasunak etetzea harreman komertzial horiek, ez?
Eta gero nik uste dut industriari dagokionez, ni bere garaian esan nuen, bakoitzak plantatu behar ditu zeintzu dira bere printzipio etikoak eta baina nik uste dut zuhurtzia handiarekin jokatu behar dela gauza hauekin. Zergaitik, nazioarteko kontestu horrek berak, incertidumbre pila bat dakazkelako. Eta zentzu horretan mundu guztia daki, orain Iranen gertatzen ari den gerra horren inguruan, Hormuzen gertatzen ari den gerra horren inguruan, guk horrek ondoria dituela eta ondoriek baditugula, gasolinaren prezioan, jasaten ari dira agian udaran bidaiak ezingo direla egin. Orduan, zein da arazoa? Arazoa da, badagola imperialismoaren partetik, nolabait ere munduko ordenua hankaz gora jartzeko erabaki bat, eta horretan Israelek eta Estatu Batuarrak jokatzen dutela paper bat munduarentzat oso arriskutsua dena. Eta nik uste dut, kasu konkretuetatik haratago, mahai gainean jarri behar dena da, zer harreman daukagun gu bi potentziekin, Israel ere potentzia bada, gobernu sionista baten buru daukatenak, eta zentzu horretan munduaren ordenua, munduaren bakea, munduaren komertzioa arriskuan jartzen ari dira. Nik uste hori dela egin behar dugun hausnarketa. Gerra testuinguru horretan, negoziazioak emaitzak emateko itxaropentsu, entzun ditugu azken orduotan aldeak, iruditzen zaizu epe laburrean amaitzeko aukera bat egon daitekela? Hor nik ikusten du badagola arazo bat, nolabait ere konfiantzaren arazo bat, eta nik uste gainera konfiantza arazo hori egotearen arrazoiak indartsua direla. Gerra hau hasten da, imperialistek gerra hau egiten diote Iraneri, eta kontestu zehatz batean, eta da negoziatzen ari direnean. Gerra hau hasten da, momentu konkretu batean, nun Iranek eta Estatu Batuarrek negoziatzen ari dira. Horrek sekulako deskonfiantza sortzen du. Hortik aurrera, nola sortzen duzu konfiantza bat nola baiteko negoziazio prozesu batean, ez? Nik uste dut kalkulu erratu bat egin dutela batzuk gerra honekin, eta azkenean, Hormuzeko estretxoa bilakatu dela Iraneko erregimenak duen basarik estrategikoena baldintzatzeko gerraren evoluzioa, ez? Eta momentu honetan hor gaude, nik desiatzen dut gerra bukatzea, guk datorren apirilan 25ean badago manifestazio bat Donostin gerraren aurka. Uste dut herri hau gainera OTANen aurkako bere autu demokratiko oso garbia egin zuela, gu ez gaude OTANen alde, ez gira OTANen aldekoak, gure herriak hori esan duzun, eta uste dut gauzak nolabait ere laburki esateko, mundu aldatu da, beste mundu batean gaude, baita ekonomikoki ere, eta Euskaldunok herri txikia izanik, nolabait ere horri aurre egiteko ere behar dugu hausnarketa estrategiko sakon bat egitea, kokatzeko gure burua mundu berri honetan. Da mundu berri hau badatorrez, badago, ja, eta hor gaude momentu honetan. Azken egun hauetan bai somatu duguna izan da Donald Trump Estatu Batuetako presidentearen eta Europako ultraeskuinen alderdien artean sortu dela nolabaiteko arrakala bat, besteak beste Israelekiko harremanak direla eta aldi berean, pasaden igandean Hungariako hauteskundetan Orbanek galdu izanak baita ere, asko eramandu pentsatzera Europan eskuin muturraren gainbera bat hasi ote daiteken. Horren zantzurik ikusten duzuzuk? Ematen du eta enkestak eta hori eta bar ematen dute, baina nik ez nuke egintzat emango alakorik. Eta niri eskuin muturraren etorrerak asko kezkatzen da, baina askoz gehiago kezkatzen da Europaren egoerak. Europa momentu honetan ez du proiekturik, ez du autonomia estrategikorik, ez du autonomia militarrik, ez du autonomia ekonomik. Esan nahi duena da, zein da Europaren proiektua? Porque hemen mundu guztiak hitz egiten du Europa izango bazlitz bezala anklaje oso importante bat Euskal Herriarentzat, baina guk esaten duguna da Europak refundazio bat behar du. Eta behar du refundazio bat ez dakalako proiektu politikorik. Orain dela hilabete batzuk ikusi genuen presidenta von der Leyen Trumpekin, eta sinatu zuen akordio komerziala izan duzen kolonia batek bere imperioarekin sinatzen duen akordio bat. Orduan gu nondik ikusten dugu irtenbidea. Irtenbidea ikusten du, orain Sánchezek esan du armada europar bat behar dela. Zer defendatzeko. Hori da galdera. Orduan gu esaten duguna da, edo gure hausnarketa da. Europa baditu bi arazo nagusi. Eta nik uste dut, ez naiz gehiagin luzatuko honetan, baina Euskaldunok ere
norabaiteko erreflexio bat egin behar dugula honen inguruan. Nire ustez Europa soilik refundatu daiteke bi printzipioen arabera. Nazioen subirautza defendatuz eta bigarrenik aberastasuna banatuz. Eta bigarrenik, Europa badu bigarren arazo bat, kompetitibitatea. Orduan, hemen funtsean, eliten artean dagoen eztabaida da nola geragu kompetitiboak, demokrazia liberal formal, burgesa esango genuken gu bere garaian, erreglak mantenduz, eta aldi berean efikazia ero eraginkorrak izaten Txinarekin lehiatzeko, ero beste batzuken lehiatzeko. Eta nik uste bi eztabaida horiek markatuko dutela etorkizuna, eta euskaldunok hor kokatu behar dugula gure burua. Azken egunotan Euskal Herriko aktualitate politikoan izpidea jarri du, Ipar Euskal Herriko hirigune elkargoko presidentetzan izan den erreleboak, Alain Iriarte, EH-Baiko hautetsia bihurtu delako presidente, ze aukera sor ditzake honek? Agintaldi hau, bere agintaldi hau baliatu nahiko zenukete zerbait zehatzean urratsak emateko? Nik uste dut, lehenik eta behin argi usteko Euskal Herria 7 lurraldez osaturiko nazio badela, eta beraz harremanak indartzeko, 3 probintzia hauek eta Nafarroa garaia eta 3 probintzietako komunitatearekin. Nik uste dut, oxigenoa ekarri dula termino politikoetan gertatutakoak. Guretzat emaitza historikoa da, nian egon nintzen, eta ni bizi nuen hor bai sekulako emozioarekin gertatutakoa. Zen eta orain dela urte batzuk pentsa ezina zen abertzale batek eta ez abertzale ezkerreko batek mankomunitatea gidatzea, ez. Hor nik uste dut irekitzen dela gauza bat eta erreflexio bat niretzat importantea dena. Euskal Herrian momentu honetan ikusten da impulso eta motore eta herritar eta abertzalea eta haize freskoa periferia geografikoan, ez. Oda, kapaz izan gera hori egiteko Ipar Euskal Herrian, kapaz gera gauzak egiteko Nafarroa garaian, eta korapilo gehiena dago 3 probintzietan. Eta nun eta abertzaletasuna gehiengo askoz ere handiagoa duen tokian, nun baliabide ekonomiko eta giza baliabide gehien dagoen tokian, eta nik uste dut horri erreparatu behar digula. Guretzat, Alain Iriartenak ekartzen du haize freskoa. Zuediozu Ipar Euskal Herriko elkarlan hori hegoaldera ekarri behar litzatekeela, eta Euskal Autonomia Erkidegoa aipatu duzu bereziki, baina ze puntutaraino Ipar Euskal Herrian elkarlan hori da errealitate bat? Esate baterako, Etxelekuk Kanbon Iriart babestu, Etxelekuk babestu zuen Iriart elkargoko bozketan, baino Kanbon esate baterako EH-Baik hauteskundeetako bigarren itzurian ez zuen Etxeleku babestu eta bere hautagaia aurkeztu zuen aukerarik izan ezarren. Horrek ere erakusten du neurri batean lehia eta erakusten du baita ere eredu desberdintasun bat. Eske eredu oso ezberdina dira, baina ni gauza bat esango dizut. Etxeleku plantatzen duen eredua sozioekonomikoa adibidez, abiadura handiko trenaren inguruan eta EH-Baikoa guztiz kontrakoa dira. Baina bigarren gauza bat Ipar Euskal Herritik ikasi behar duguna, nire ustez, eta da, Alain Iriart egingo duen gobernuak, eta guretzat Alain Iriart Ipar Euskal Herriko lehendakaria da, bai? Guretzat 3 lehendakari da Euskal Herrian, eta bat da Alain Iriart, besta Maria Txibita, besta Imanol Pradales. Gobernatuko du mundu guztiarekin, alabearrez, kontatu beharko du Peio Etxelekurekin, baina kontatu beharko du Jandarkene Etxegarairekin ere bai. Eta han, mundu guztia kontziente da gauzak egin behar direla amankomunean gobernu kolaboratiboak martxan jarriz, eta nik uste horretan alenek kriston lana egingo dula datorren urteetan. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan zer da eragozten duena elkarlan hori? Partidoen interesak. Zeren eta beste egunean aitu nuen hemen Gipuzkoako aldun nagusia, eta esaten oso ezberdina zirela hegoaldea eta Ipar Euskal Herria. Eta nik esaten du, zertan dira ezberdinak? Gauza batean dira ezberdinak. Gipuzkoan, Alain Iriarte Andereak irabazten ditu hauteskundeak aixe, eta ez du gobernatzen zuek zuen alderdian egiten duzutelako beste apostu bat, eta da, ez abertzalen artekoa, baizik eta PSOErekin eta PPrekin. Hori da ezberdintasun bakarra, porque zenbakiak dira. Ipar Euskal Herrian eta Euskal Herrian. Gauza bera esaten du askotan eneko Anduezak esaten dugunean. Ezu baina, Iruñako hiriburuan, guretzat Euskal Herriko hiriburu historikoan, gobernatzen dugu elkar.
Eta ez, Nafarroa ezberdina da. Orain PNVk esan du Ipar Euskal Herriari buruz, PSek esaten du Nafarroari buruz. Ez, hau Euskal Herria da. Eta ez badugu ulertzen, eta konektatzen dut lehen Europari buruz egin dudan erreflexioarekin, ez badugu ulertzen, beste mundu batean gaudela, ja. Eta beraz, Euskaldunak gure buruari galdetu behar digula gure identitate nazionala gordetzeko, gure nazio izaera gordetzeko, eta etorkizun ekonomiko, soziala bermatzeko, badago bakarrik aukera bat, eta da, herri estadu akordioak egitea ezberdinen artean, ez dago beste biderik. Eta hori da, Ipar Euskal Herrian egingo dena, hori da Nafarroan egiten dena, eta hori da hemen egin beharko litzatekeena, esklusiorik gabeko aliantza politikak. Eta esklusio aliantza horren ardura nori egozten diozu? Eusko Alderdi Jeltzaleari? Nik uste dut beraiek argi daukatela momentu honetan, eta gero dago herri honetan badago beste gauza bat, eta da, hauteskundea dauden ez laburtero, eta bar, eta beti gaude prekampainan, eta prekampainan ez gaudenean, kanpainan gaude, nik uste dut badagola delibero bat PNV-ren partetik momentu honetan, 3 probintzietan, eta uste dut orokorra dela, eta da gurekin ezer ez egitea, ez? Uste dutelako, hori dela bidea, beraiek emaitza elektoral hobeak edukitzeko. Aste honetan soziometroaren inkestaren berri ere izan dugu, eta ikusten dugu EAJ jartzen dela apur bat aurretik, baina EH Bildu ia parean duela, eserleku bat gutxiagorekin, baina ia parean duela, eta gehiengoak oraingo berdintxu jarraituko luketela. Alegia, egungo egoera aldataraziko luken ezer gertatzerik espero duzu? Nik uste dut hemen 3 probintzietan dauden aliantzak nolabait ere agorpen maila bat badutela. Eta jarriko dut, adibide asko jarri daitezke. Galdera da. Nik 2 galdera egingo nioke jendeari erreflexio bat egiteko, ez? Daramate 40 urte gobernatzen. 40 urte gobernatzen. Eta orain arazo ezberdina ditu. Etxe bizitzarekin arazo bat daukagu, aldaketa klimatikoaren nolabaiteko politikak egiteko, harren aurkako politikak egiteko berandu heldu gera, Euskaran ez daude ados, Pasaiko portuan ez daude ados, trenan nondi pasatu behar ez den ados, orduan zertan daude ados. Arazoak sortu dituztenak zergaitik komonduko dituzte orain. Hori da nire lehen gara. Formula berdinarekin zergaitik. Eta bigarren galdera da, ados ez badaude zertan, zergaitik nolabait ere mantendu egiten da hori. Zein da arrazoia? Eta guk esaten duguna da, badago alde positibo bat horretan, eta da, zergaitik ez dute nahi Euskal Herria Bildu gobernatzera heltzea. Guk ez ditugulako gauza berdin egingo. Gu badakigulako hemen gauza asko ondo egin direla, eta beste gauza batzuk gaizki egin direla. Eta guk badakigulako hemen behar dela erregenerazio demokratiko indartsu bat. Ere bai, Euskal Herrian, kasu honetan 3 probintzietan. Eta segurazki, pasatuko dugu denbora bat, baina hori etorriko da. Eta zentzurik ez dakana da, ezker abertzaleak, ezker independentistak, ezker soberanista, egotea Nafarroan erabatean, Ipar Euskal Herrian bestera berdintxuan, eta 3 probintzietan egotea eskluituta. Gai zehatzagoetara joan da, Eusko Legebiltzarrean enplegu publikoaren legearen erreformaren inguruan hizkuntza eskakizunak arautzeko puntu horri dagokionez, jaso duzu hizketarako deirik aste honetan jakinda luzatu egingo dela negoziazio epea? Ni dakidanez ez. Baina hor ere badago borondate bat, eta da gurekin ez hitzartzea. Hori da borondatea, hori horrela da, ez dute gurekin negoziatu ezer. Eta kuriosoa da, zen eta aditu guztiak esaten dute gure proposamena asko zede sendoagoa dela PNV plantatutakoa baina. Eske esnatzen gera gainera gauza batekin, ez dakigu horrela den ero ez, baina albiste batekin un esaten da, erresidentzia lortzeko emigranteak euskara ikasten ari direla nolabait ere frogatu behar dute. Hori katalanak ere eskatuko dute. Horrekin ados gaude, guretzat euskara jakitea eskubide badelako. Eskubide badelako. Eta hona etortzen diren guztiak eskubidea dute. Eta horrek esan nahi du administrazio publikoak jarri behar dituela, baliabide guztiak hori horrela esateko. Baina kontxo, emigrante bati existitzen bali mazaio, baimena, nolabait ere euskaraz ikasten ari dela residentziarako, eta funtzio publikorako ez da exigiblea 2 hizkuntza ofiziala jakitea. Eta gero hor, guk egiten ditugu excepzioak. Hau da, gurea oso malgua da egin dugun proposamena. Da.
Hemen mundu guztiak jakin behar ditu bi hizkuntzak funtzio publikoan egoteko. Hori normala izan beharko litzateke, 42 urte pasatu ondoren autonomiatik 3 probintzietan, zen eta hemen administrazio publikoa behartuta dago hezkuntza sistema publikotik ateratzen diren oro jakiteko bi hizkuntza. Zer gertatzen da? Ez dutela betetzen. Eta hori da lehen iruzurra. Bigarrenik, horrek ekartzen du, bigarren iruzurra, eta da, karo, oposaketan kontu handia egin behar da, porque badago jendea euskara ez dakina. Hemen jaiotakoa eta eskolatik pasatutakoa hori nola da. Eta hirugarrena, bota dezagun hori horrela dela. Ados, egingo ditugu estepzioak. Adibidez, zuk euskaraz ez badakizu, eta lanpostu batetara aurkezten balin bazera, eta lanpostua lortzen balin baduzu, eukiko duzu epe bat euskaraz ikasteko. Zu jubilatu behar balin bazera, ero nolabait ere, badago bolsa bat, dituena 60 urte, o 59 urte, momentu honetan funtzionario publiko dena, eta euskaraz ez dakina, lasai, ez duzu ikasiko. Baina norabidea eta helmuga izan behar da, administrazio publiko elebiduna egon behar dela Euskal Herrian, kasu honetan 3 probintzietan. Litekena da gai honen inguruan EAJak eta PSek azkenean akordiorik ez lortzea. Bai. Kasu horretan, baloratuko zenukete EAJak bere proposamena mahai gainean mantentzen baldin badu, naiz eta zuen ustez egokiena ez izan hobekuntzaren bat baldin badakar ura babestea? Eske uste dugu ez dakala hobekuntzarik. Ez daka hobekuntzarik. Ez dio egiten aurre oldarraldiari, eta ez du berme juridikorik. Eta ez dugu hori guk esaten dute aditu guztia. Pasatu direnak ponentziatik hori esaten dute. Esaten dutena da. Gustatu gehiago ero gutxiago, EH Bildu planteatu duna sendotasun politikoa du. Eta sendotasun juridikoa. Besteak ez. Orduan, ze gertatu da hemen? Hemen, PNV eta PSek lortu zuten bere garaian konsensu bat. Perfil linguistikoen inguruan. Orduan, PNV hortik mobitu da. PSek esaten du hortik mobitu da. PS ez da mobituko. Ez da mobituko. Orduan, zuek gobernukidea zarete. Zuen artean, honetan ere zeatea ados jarriko. Ba, ikusiko du. Gu prest gaude, gurea biekin negoziatzeko. Gehiago, Peio Txandeano, deia egin du biei esertzeko. Eta gu konbentzituta gaude, gurearekin egiten dela konsensua, borondatea baldin badago. Eta gu malguak izateko prest gaude. Baina badira gauza batzuk, nik uste dut, eskubide osoarekin aldarrikatzen ditugunak, ez? Eta ez da posible, 42 urte pasatu ondoren, oraindik egotea halako eztabaidak egiten. Zu funtzionario publiko izan baldin baduzu, bi hizkuntza jakin behar dituzu. Ados, badakazun adinagatik eta funtzio publikoan egon zera urte pila bat, ez duzu ikasiko, ongi, estepzio bat egingo dugu. Hain gai zehatzean, hizkuntzari lotutako gaiean ikusita 3 alderdi nagusiak ez zaretela ados jartzen, xaloa da pentsatzea, posible dela ados jartzea autogobernua eguneratzeko estatus berriaren inguruko eztabaida batean? Nik uste dut eman dezakela impresio hori, ez? Baina ni baikorra izan nahi dut horrekin. Hau da, lehen aipatutako egoeragatik, Europaren egoeragatik, munduaren egoeragatik, Euskaldunok badu urgentzi bat. Eta da, guk behar dugu oinarrizko kanpamentua, igo gure identitate nazionala eta gure etorkizuna bermatzeko. Eta hori egon behar da, helburu hori egon behar da gauza guztien gainetik. Ez dakit lortuko dugun ero ez, baina lanean gaude horretan. Eta nik uste dut, askotan, bakizu ze gertatzen da, eztabaida publikoan egiten direnean, kalapita sortzen dela. Mundu guztiak uste dulako bere parrokia nolabait ere kontendutzi behar dula. Eta uste dut horretan, eta esaten dut modestia guztiarekin, gu ez gaudela hori egiten ari. Esaten duguna da, gu publikoan ez dugu eztabaidatzen ari estatusaren inguruan. Baina zergaitik uste dugu estatusa, kasu honetan 3 probintzietan, tokatuko daren Nafarroa garaian egitea. Eta tokatuko da, eta badago irekita, eztabaida Lapurdi Basen Nafarroa eta Siberuan. Mundu aldatu da, eta ez da mundu hobeago bat. Mundu horretan, nun evoluzio ezberdina daude nazioartean, Euskalduna nun egon nahi dugu. Eta horretarako ze baliabide nahi ditugu. Eta hori da estatusaren inguruan dagoen eztabaida. Eta gu horretan, uste dut emango dugula, daukagun hoberena herri honek eukitzeko behar dituen tresnak bere identitate nazionala gordetzeko eta mundu honetan dauzkagun erronka ekonomiko sozialei aurre egiteko. Eztabaida luze joango da, oraindik ere?
nik askotan esan dizut, eta nik uste komenigarria dela esatea, momentu konkretu batean eman zelako nolabaiteko abiadurari buruzko eztabaida bat, ez? Ni nahiago dut poliki jun eta ondo jutea korrika egitea baino. Gero egia da plaza daudela, eta egia da, bueno, badaudela incertidumbre asko munduan eta Espainian estatuan ere bai, gobernuarekiko eta bar. Baina nik uste dut hain sakona dela eztabaida, ni nahiago dut lasaitasun guztiarekin egin, baina nolabait ere bidea egiten, ez lokartzen. Baina, ulertzen dugu, aurrera baldin badijua dela, blokeorik ez dagoelako, urratsak ematen ari direlako. Hori da. Azken kontu bat, zer esan handia eman du Espainiar estatuan, PSOEren ezkerretara dagoen ezkerra berrantolatzeko eta elkartzeko rufian egiten ari den ahalegin hori. Azkenengo Bartzelonan egin zen ekitaldia, Gabriel Rufián bera, Irene Monterorekin batera, Podemosen partetik ere jarrera aldaketa bat ikusi da, eta Rufianek bere alderdiari ere eskatu dio, mugimendu honetara gehitzea, RC-k argi xamar utzi duen arren ezetz. Iruditzen zaizu honek bide bat egin dezakela? Ez dakit, nik uste dut, Rufiane plantatzen du filosofiarekin mundu guztia ados gaudela. Bueno, gu ez gaude bakarrik ados, eske guk hori egin dugu Euskal Herrian. Hau da, gu daramagu urteak esaten fascismoaren aurrean fronte zabalak eta gutxineko programak egin behar direla. Bigarrenik, jakin izan genuen, egiten den planteamentua dela, nola errentabilizatzen du ezkerrak momentu honetan hobekien bozkak eskuin muturrari aurre egiteko. Kalkuluak egiten, berak esan zuen, probintziaz provintzia. Guk ez dugu probintziaz provintzia egiten, guk egiten dugu Euskal Herriaz. Eta Euskal Herrian, EH Bildu da, nolabait ere, bere proposamenari jarraiki, bozkatu beharko litzateken alternatiba. Uste horrela ulertzen dula jendeak, ez? Hirugarrenik, gu badaukagu proposamen bat, ezberdina dena Euskal Herrian, Euskal Herrian kasu honetan, eta da, guazen egitera, bloke nazional, herritar bat, PNV-rekin, Sumarrekin, ez da bakarrik PNV-ekin, Sumarrekin, Podemosekin, onartzen duen guztiarekin gu nazioa garela eta erabakitzeko eskubidea daukagula. Bueno, PNV-ek esan du ezetz horri, etengabean esaten du ezetz. Eta Sumarrekin eta Podemosekin, hemen batera hitz egin duzue? Guretzat funtseskoa da, lehenik eta behin, abertzaleen artean despejatzea hau. Eta uste dut hori dela lehen lana, porque gero abai ere badago honetan, Nafarroan, ez? Eta nik uste... Baina jotak argi xamarra esan du, argi xamarrez oso argi esan izan dizu, ez? Arrazoi oso kontraesankorrak botatzen ditu, ez? Esaten du, ez hori ez da, zertan gaude ados, zertan zaudete ados PSerekin? Zertan zaudete ados PSerekin? Eta gobernatzen dezute. Osea, guk egiten dugun planteamentua da, gutxieneko programa bat, eta horren atzean milioi bat euskaldun jartzea, esan ez, gu nazioa gera, eragiteko eskubidea daukagu, euskara da gure hizkuntza nazionala, eta gero bakoitzak defendatuko du bere eredu soziala. Estatuan eta kongresuan bakoitzak egingo du bere talde parlamentaria. Guretzat da erabakitze eskubidea gauzatzeko modu bat, ez? Eta uste dut hor badaukagula bide bat egiteko hemendik aurrera ere bai, ez? Eta azkenik esango nukena da, ezkerrak asko hitz egiten du pertsonataz, guk enduta agian, pertsonataz, lidergotzaz, nordoan lehenengoa hemendik, zuk esaten baldin baduzu hemen autoritarismoa eta eskuimuturra gelditu behar dela, hori da azkenengo eztabaida. Guk nahi dugun eztabaida da, batetik badugu egina bide hori, beste batetik badugu proposamen propio bat, eta hirugarrenik, guk eduki buruz hitz egin nahi dugu. Bere garaian Rufián eta Matuteren hitzordu bat iragarri zen. Badakiz hori egingo ote den? Ni suposatu baietz. Ez daki noiz, baina suposatzen du baietz. Horren zai geratuko gara. Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusi, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Segi ondo, 9 jo berri dira.